Honetan eta jarraitu ezagun partidarekin, uste dut azken azte falta segula da eta diru gehiago eratzi behar dugu, kalabezentzako eta bar. Bueno, gero eta errezago izango zaigu gero dirua lortzea. Meatzera egun batean joan barko gara, hori bai. Izan behin ere harrita sornitu da gara.
Behintzeten arte eiztea lortu dugu. Hori da, joan gaitezen hemendik. Nahi kondo gara behintzat 5 niro jaitza ditugu. Hori nezan dugu. Jarri dugu 3 marrubi gehiago. 2 marrubi gehiago.
Vale, ondo. Neskera gaudek bi urtaro irauten duten. Pero joango gara ondartzea. Nire nahiko saldu dugunez, zerbait eskuratuko dugu. Eta gauza hauekin asko zero beto. Nivelezio gara. So
ez dugula gure aldeko izango. Asuna, digamos.
Guaz emango berriro etzera. Justu tonalduko garela. Bueno, gauzatxo kondo ditugu behintzat joja helburutik. Noizbait diari emateko. Bueno, agian sortabur batekin dia basoan dago. Bueno, begira. Ez dia ez dago.
Oh, ez dute zer esango. Bai. Kaixo honetan hori. Esan dezakit hori gure estatura nola ez.
Eta honek Aranda no gehiago. Groseriak dira. Vale, gorra behar dugu. Egurrate ze baiago. Esto es alta gura.
ematen dugu. Gure aburratu diru pasibo izateko. Voy a andar allá. Actívate egin du. Justu gaur ez daukagu ezer berari emateko. Tira, egingo diogu.
ez dut tabarretan betzen zela etxetik. Gero ez dugu batuko,
Denen noski du batuk. Hace mal. Hace mangoera. Niveles de hora. Hernández bizi ondartzara eta gero ibaira arrantze egitera. Derecho. Hemen betiko tipo hori.
Eka el txorra beti da tentagarri. Espirituak ere ez daude gaur gurekin.
Hortik dago. Vale.
Hau etxe barruan. Lupuloa da behar duguna. Lupulo unitate bat. zalantzak ditut ala ere.
Eske oso itxusi gelditzen da hori hor. Ontzi bat. Oera. Azken eguna.
arrantzaguna. Bagoien harriak eta hiru gauzat. Minijago egiten gaudenean, estreina gelditzen dira mugitu gabe.
Uy, no. Zatik ez dira batzen. Hemen guztiak kalabazak. Wasemank. Ogia. Bueno.
Guazen ekitaldiari hasia emateko. Eta horrela udako azken eguna bukatutzat ematen du baita zuzenean. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustatu izan zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur.